Atzo etxera itzuli ginen, Reala ikustera berriz ere, eta esen izan esperotako itzulera. Erreakzio ona izan zuen taldeak, ia garaipena lortu genuen Braizen aukera garbi horrekin, baina erreakzioa etzen izan nahikoa, eta Realak ezin izan zituen 3 puntuak lortu. Markel, atzoko Zeu, sentazioak, ze? Segurazki lehenengo zatixa ikusita, zaletu gehienek, amaierako berdinketa hori sinatuko genuke, euneko unian. Baina eske, klaro, bigarren zatixa ikusi genuen realaren aurpegisa guztiz kontrakoa izan da, eta gisa esan da pena bat, ez? Nik uste realak 3 puntuak merezi zitsuela, eta, ontsetu komentatuko dugu, baina, goera argi askoki genitxun. Bai, orantxe komentatuko ditugu partidaren fase desberdinak, ze Realaren irudi nahiko desberdin bat ikusi genuen, bai lehen zatian eta bai bigarren zatian, ez? Egia esan, Espainolen gol horiek mina eman zuten eta mina eman zioten taldeari, baina, bueno, gauza honak ere ikusi genituen eta komentatuko ditugu. Azteko, amaikakoarekin goaz, ze aldaketa nabarmen mantzuk egon ziren Mestallaren amaikakoarekin alderatuz, lehena eta nabarmenena agian, Jon Martin sartu zuela atzeko lerroan, ez zuen partida erraza esan, baina, bueno, kaleta txarren ordez sartu zuen, Bai. gero Sergio Gómez eskerretik, eta zelai erdian azkenean, Zuzic Brais Mendezen ordez. Ez Azteko, dakit, bai ez, bai, esan, azteko John Martinen aldaketa hori logikoa ikusten genuen prebian ez, ze ala zuk esan zenuen gainera. aipatu genuen erdiraketa lateral horien garrantzia, eta datu bat emango dizut berriz ere, guztietan datu egin gaude, baina eske oso garrantzitsuak dira, ze John Martinek 12 duelo aeroetatik 10 irabazi zitsuan, eta Roberto Fernandezek 2 bakarrik irabazi. Orduan, imagina zelakoa izango litzatekeen partida, duelo aeroiek irabazi gabe ez. Gero bestetik, Sergio Gómez, neri nahiko hotz utzi zidan, ze gisa da urrian dolan eukizuala, jokalari peloterua da ez, kubo bezalakoa da, trebetasun handikoa, eta azkeni Zuzic, nik uste ez tala izan realeko elastikarekin jokatu duan partidarik onena. Ez, jokalari nahiko hotza da gainera. Hauek amaikakoan egon ziren, eta gero hainbat berri utzi zizkigun atzoko partiak ere, ze lehenengoa Bai. Patxeko deialditik kanpo geratu zen, eta jada baiestatu da, konfirmatu da, bere utzipena alabesera, denboraldi batez, eta gero Mikel Goti ere kanpoan geratu zen, ez dakigu arrazoia zein den, bere representanteak behin da berriz jarraitzen du esaten ezer ez dela gertatzen eta ez dela realetik ertengo, baina ez dakigu arazo fisikoak diren edo ez. Bai, agian media punto horretan overbookina dago, ez? Ikusten dugu 3 jokalari daudela, eta gainera, denboralde honetan, Oiartzabal, postu horretan ari da jokatzen, eta oso ondo egia esan. Orduan, agian Sanseren, lehenengo taldeko fitxa du, baina Sanserekin jokatzea igual ez litzateke ideia txarra izango, onja ezin da, baina, aurre ikusteko zeuan hori. Gero, lehenengo zatixarekin azten bagera, ikusi genuen reala oso bizia zizala, uste dut hogeta, garren segunduan ja, Marinik lehenengo jokaldi aukizuela, eta aurten ere hori ari gera ikusten, ze jokaldi argi asko ditugu, eta ez dugu asmatzen. Bai, eske 20. segunduan izan zen eta hori ezin da barkatu, ze gero badakigu beti zer gertatzen den. Bai, Reala min handia egiten ari zen, batez ere barren eta kuborekin egaletatik, eta pixka bat, esan dezakegu Imanolen hasiera horietako bat izan zela, ez? Imanolekin ere taldea oso bizi haste zen, oso indartsu, eta gero pixka bat jaitsi egiten zuen normala den bezala, ez? Baina azkenean 10. minutuan Espainolen gola iritsi zen, eta horrek partida goitik bera aldatu zuen, zer Realak momentura arte baloiaren jabetza izan zuen, eta egia esan bere joko ia guztia Espainolen zelaian egiten ari zen, eta lehenengo gol horrek mina eman zuen, gero bigarrenak are gehiago, baina Espainolek erritmoa jaitsi zuen, denbora galtzen hasi zen, normala dela horrelako partidetan eta horrelako markagailuarekin, eta gero bigarren gol hori ere nahiko sorte txarra edo nahiko akats larria esango nuke. bai, lehenengo golarekin hasteko bi gauza ikusten ditugu. Alde batetik, Espainolen presio, zelaierdiaren presio altu hori ez, lau pertsona ikusi ditzazkegu Zuzitzen gainean, eta bestetik Zuzitzen pasibilitatea. Lehenengo zati osoan, Marinek bere lana egin behar izan zuan, eta hori ikusi genuen bigarren zati izan, ja Marin energia guztixa agortu zitzaionian ez.
Orduan, Susitzen konpromesuan ikuste lehenengo zatixan behintzat oso basua izan zela. Gero, bigarren gola, Imanolek aipatu zuen behin eta berriz, ez? Jon Martin jokalari oso ona dela, eta etorkizunean paper garrantzitsu bat izango duela, baina mili hori falta zaiola, eta nik uste mili hori atzo ikusi genula, ez? Egisa da duela eroietan ondo da bilela, baina, juvenilez, baina, gazte baten erruak ere betetzen ditu. Bai, akatz normal eta logikoak 18 urteko jokalari batentzat, hori da. 18 emeretzi, baina elitean gaude eta ezin dira onartu, ez? Zuk esan duzun bezala asko ematen digu, batez ere goitik, baina gero atzo, behintzat lehenengo zatia oso kaskarra bota zuen, gero bigarrenean nahiko betu zuen eta baloiak irabazten jarraitu zuen, baina ez zen partida erraza esan, aurrean zuen aurkaria ere etzen bate erosoa, azkenean Roberto Fernández ere jokalari handia da, goitik ondo doa, badaki jokatzen, eta orduan, ulergarria da Jon Martinek atzo partida zaila izatea. Eta zuk aipatu duzu moduan, lehenengo gol hori adibidez, ez? Zuk partidaren prebian aipatutako karratu horretatik dator, presio asfixiante hori, Espainolek oso ondo egin zuen atzo, baina gero, Realaren erasoko jokaldi bakoitza, kontraerasoko jokaldi perfektua zen, ez? Realak baloia galduz gero, iruren aurka geratzen ziren beti, ikusten dugu lehenengo golean gertatu zena, eta gero partiaren azken jokaldia ere joan behar gara, berdin-berdina gertatu zen. Hau da, Guedesek ez zuen jokaldia amaitu, eta Espainolek kontraerasoa izan zuen, eta egia esan, hirugarren gola oso gertu egon zen. Horrelako jokaldiak saiestu behar dira, eta ez baditugu saiesten horrelako taldeen kontra, gero talde handiagoak etortzen direnean ez dute barkatuko. Agian hor egon daiteke gakua, ez? Ikusten dugu azkenengo jokaldia dela, partiduko azkenengo jokaldia, eta, erdiraketa laterala ez itxia, gure jokalari guztiak arean izan da, ez du logikari handirik. Gero ere, ez zan Turrientesen eguna izan, ikusi genuen lehenengo zatixan, gainezkatuta egon zela, ustot 11 aldiz galdu zuela baloia, gero bigarren zatixan Gorrotxaren debutarekin ligan, asko sobeto, nik uste hemendik aurrera Gorrotxa ikusiko dugula lauko postu horretan, eta hemen estadistiketan ere ikusten zan lehenengo zatixan eta bigarren zatixa alderatuz, lehenengo zatixan Realak sarrera guztien, defentsako sarrera guztien 20% irabazi zuela bakarrik. Eta bigarren guan isa 60. Orduan, klaro, Susitzen pasibitate hori, gero Marinek gora eta bera ezin izan jutia, eta Turrientesen urduritasun hori azkenian, zoze bai ikusi genuen hor. Kubok, prentsa ostekuan esan zuan, askotan, baloiaren bila jaitsi behar izan zala, erdixan ezolako lekurik, eta agian hori Realak aurre ikusi behar izan zuan, aurreruo, baina, ointxe ja ezin dugu ezerin, eta aurrengo partietarako, ikasi beharko dugu. Bai, nik uste dut atzo, ez dela Realeko zelai erdiaren eguna izan, eta nahiko argi geratu zela hor 8 bat behar dela eta merkatura joan behar garela. Azkenean, Turrientesek pivote moduan Mestaian ondo egin zuen, asko gustatu zitzaidan, baina atzo sufritu egin zuen, batez ere baloi gabe. Gero Marini ezin dizkigu eskatu egiten ez dakien gauzak egitea. Eta 80 minutu baldin baditu hanketan, jada nekea igartzen hasten da, nekeak akatsak ekartzen ditu, eta Marin bezalako jokalari gazte baten are gehiago igartzen da, eta gero zuk esan duzuna, Susitzen pasibitatea ezin dut ulertu. Hor, aldaketa batzuk partia txistuak entzun genituen aldaketan ere. Bai, baina partia aldatu zuten, batez ere, Gorrotxategiren sarrerak eta Oskarsonenak. Oskarson sartzeak egin zuen Mikel Oyarzabalen postua pixkat atzeratzea, zelai erdi horretan sartzea edo, 10aren postu horretan, eta Gorrotxak hartzea pixka bat, taldearen batuta, ez? Hor, beste Real bat ikusi genuen, bigarren zatian elektrikoagoa edo, behintzat, min gehiago egiten ziona Espainoli, eta horrela heldu ziren golak. Gero Espainolek hirugarren zentrala ere sartu zuen, Kaleroren sarrerarekin, eta, orduan azkenean Oyarzabaleri, korrika itxeko, edo behintzat espaziora korrika itxeko ezin diozut eskatu, baina baloianketara pasatzeko jokalari oso inteligentia da, eta ikusi genuen Oskarsonen golian, zelako pase ematen duan, eta Oskarson, atzeko bederatzia bezala, gola sartu zuen hor.
Orduan, claro, hemendik aurrera zelan, nik zu bezala ikusten dugu argi 8 bat falta dela, ezin dizkiogu 12 kilometro eskatu partidako marineri, ze ez da profil hori. Nik geixo ikusten dut bigarren zatixan energiaz beteriko jokalari bat bezala. Orduan, claro, geratu beharko gera Gorrotxaren, Barreneren eta Kuboren partidarekin, segurazki. Egaletan ondo ikusi nuen Reala, Barrene oso ondo ikusten dut eta nik MVP moduan ez dakit, Bai, baina MVP-etako bai, bat bezala sartuko nuke, Mestaian egin nuen bezala. Gola sartu zuen, ez dakit berari kontatu aldiogun gol hori edo bai, ez. bueno, erdizka. Baina, bueno, gustatu zitzaidan, energiarekin ikusten diot eta batez ere erakusteko gogoarekin, ez? Eta ez dakit, Erregulartasun hori lortzeko gogoarekin. eta ez dakit, oindala zenbat partida, zuan, ez, bueno, entrenadoriak ez zituen galak aldatzen, ez? Atzo Kubo eta Barrena ikusi genitxun batera, eta ez dakit oindala zenbat etzan hori gertatzen. Bai, eta gero, bueno, Kubo guztiok ezagutzen dugu. Bai, Bere partidako jokaldi errepikatuena eta tipikoa, bai, nabarmenena, diagonal hori izan zen, Messi egite zuen antzera. Egia esan batutan, baloia soltatzea kostatzen zaio, baina hainbeste aurkari erakartzen ditu, azkenean ondo etortze zaiola Realari, ez? bai, Orduan, nik uste erantzukizun dut hori hartzen du erasoan, berak. hori da. Erasoan gauza interesgarriak ikusi genituen, eta batez ere, Mikel Oyarzabalen postu berri hori egonkortzen bada, hor gauza interesgarriak dauzkagu, gero egia esan defentzan, oraindik lan asko falta egiteko, zelai erdian fitxaketa falta da, eta bueno, ez nintzen pertsonalki posik erten anoetatik, baina atsedenaldian baino sentsazio Hobeagoa. hobeagoekin bai behintzat. Hori da, ikusiko gaztia zela dixen, ea fitxaketaren kontua aurrera doan ala ez. Baina, bueno, momentuz, larun batian Oviedo daukagu, astian ziar ibiliko gera, bueno, analisi edo, bueno, previa txikixa itzen. Orduan hori, zoze geixo nahi baduzu komentau, Sean? Ni bakarrik nabarmendu hau proiektu berri baten hasiera dela, bi partida Bai, bakarrik jokatu ditugula, egia esan, 6 puntutatik bi ateratzea ez zait gustatzen eta inori ez zaio gustatzen, baina nik uste dut gauza interesgarriak egiteko potentziala badagoela. Sergio Franciscok lortuko duela potentzial hori ateratzea, ez dakit hori denborak esango du, baina konfiantza taldearengan eta hobetuko du seguru. hori da, ziak bota berri daude, ontsi ikusiko dugu zera, bueno, aterako den landaria. Orduan hori, momentuz, Reala bat eta bat, bi eta bi, eta espero dugu itxoengo dugu aberro bidoren konta, segertatzen da.